Kaixo, inigo naiz, eta gaurkoan jolas bat ekarriko dizuet umeentzako, bai? Jolasa, saiatuko naiz ondo esplikatzen, bai? Pixka zaila da ulertzea, baina gero oso erresa da jolasteko, bai? Memoria jolas bat da. Ikusten ez duen bezala, arropakin edo toaiakin egin behar da, tresen raia badakizue formako irudi bat, bai, irudikatu behar da. Bederatzi, lauki dazkanak. Lauki bakoitzari zenbaki bat eman martzaio. Berdintzait, ze zenbaki ematen dio zuen, lauki bakoitzari, bai, nik jarrita dakat. Bat, paperakin, bai, paper horiak ikuste dituzue. Bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, zortzi eta bederatzi. Nik horrela jarrita dakat. Bai, zuek nahi dezuen moduan. Bale. Orduan, jolasa, zertan datza? Bi pertsona jolastu behar dira minimo, bai? Orduan, beharko duzue paper bat eta boligrafo bat. Papera eta boligrafoa. Eta pentsatu behar du bakoitzak pentsatu behar du bide bat. Bost zenbakiekin. Hau da, adibidez. Zu, baldin bazaude, lauki batean, mugitu behartzera, mugitu zaitezke bakarrik. Edo, eskubira, ondoan dazkazun laukietara mugitu zaitezke bakarrik. Hau da, ni hemen behatzean baldimanago mugitu naiteke bakarrik. Zortzi, bost edo laura, bai? Bostera bai, diagonalean mugi naiteke. Baina ezin naizkun, behatzitikan, zazpira, beste aldean dagoen laukira. Bale? Orduan, hori jakinda, bakoitzak, pentsatu, bakarrik pentsatu egin gabe zirkuitoa, pentsatu egin behar du bide bat. Nik adibidez pentsatu dut. Irutikan hasi, beti iskin batetik hasi behartzea kanpoko lauki baten hasiera izan behar du kanpoko lauki bat, bai? Ezintzea erditikan hasi. Orduan, ni erabaki dut, irutik hasi. Irutik, laura. Lautikan, zortzira. Zortzitikan, seira. Eta seitatik, seitikan, bat. Bai? Hori da nire bidea, bai? Iru, lau, zortzi, sei, bat. Orduan, zertan datza jolasa? Beste jokalariak asmatu behar du, edo saiatu behar da asmatzen, zure bidea. Orduan, beste jokalaria, bai? Hasiko da, zuk esan behar diozu, bueno, erresago egiteko esan diezaiokezue, zenbakitikan hasi behar da, nik esango diot adibidez, irutikan hasi behartzea. Orduan, beste jokalaria saiatu behar du ahalik eta mugimendu gutxienetan asmatzen ze bide egin dezun zu. Orduan, beste jokalariak egiten du, adibidez, irutikan hasi, esan diozu irutikan hasi behar dela, esaten eta egiten du. Irutikan bira. Eta zuk esan behar diozu, ez, irutikan bira ez, orduan berriz, buelta. Irutikan laura, bai, bale, pauso bat asmatu du. Lautikan behatzira, ez, porque zure bidea ez da lautikan behatzira, ba, atzera, jun behar du. Lautikan zortzira, bai, ba, zortzitikan uste behatzia jun zehala, ez. Ba, zortzitikan zazpira. Ederez, zortzitikan seira, bai, eta seitikan batera, bai, oso ondo. Orduan, gauza da, ea, zeinek asmatzen duen azkarrago, bai, bakoitza, zenbat mugimendutan asmatzen duen bestearen ibilbidea, bai, nik adibidez behar izan ditut 10 mugimendu adibidez, 10 mugimendu bestearen ibilbidea asmatzeko, eta besteak 5 mugimendutan asmatu dudana. Zorte izan du. Bale? Orduan, ba, irabazi du besteak. Gauza da, memorizatzea, bai? Beste erabat jolasteko ere izan daiteke. Nik, oza, beste jokalariak saiatzen da asmatzen, bai? Baina faiatzen baldin badu, adibidez. Irutikan laura, bai, lautikan zortzira, bai, zortzitikan seira, bai. Eta esaten du azkenengo mugimenduan, seitikan bostera, ez.
Orduan, berriro hasi behartzea hasieratik. Orduan, memoria gehiago egin behar dezu. Bale? Orduan, berriro egin behar dezu, bibide guztia. Irutikan, laura. Lautikan, zortzira. Zortzitikan, seira. Seitikan, bira. Ez! Ba, berriro, hasi behartzea hasieratik. Bai? Modu hau, zailagoa da, bai? Baina politiagoa, memoria gehiago egiteko. Eta era berean ere, nik esan dut, bosteko ibilbidea, bost zenbakiko ibilbidea egiteko, baina egin ditzazkezue, nahi aina, bai? Egiten baldin badezue, amar, zenbat, amar pausoko ibilbidea, zailagoa izango da, eta memoria gehiago beharko dezue. Bai? Erakutsiko dizuet orain, gertuagotik, laukia eta zenbakiak, bai? Begira, hiru tres enraiako formako laukiak egin behar dituzue, eta paperakin lauki bakoitzak zenbaki bat daka. Bai? Orduan gauza da, asmatzea bestearen ibilbidea. Bai? Memoria. Faiatzen baldin badezu, edo bai, hasierara jun, edo sei. Oizuek aukeratu. Bale? Bueno, ba, espero dut gustatu izana. Eta beste bat arte. Agur!